Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan behin zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurturatuak salbatzea bidaia, errotik jauna. Jesus jauna pekatarien egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna gure aldeotoitz egiteko, aitaren eskuinean zaituguna, erroki jauna. Erroki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eramanka izala betiko bizitzara. Egin dezagun otoio, hori jainko, orain handikoak bukaraziz, gerokoen askera erakusten duzu. Egiztu arren, Ramon, zure sarritzariaren anima, zut idaturik, betiereko salbamenduan parte izatera iritsi dadila. Zure senak Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Job liburutik. Jobek esan zuen, ai, nire hitzak idatzia geldituko balira, liburuan ezagian. Edota burdinazko estenaz eta berunaz betiko grabatuak aitzean. Nik badakit nire eskubidearen babeslea bizi dela, eta azkenean hauttsaren garetik jeikiko dela. Nire larua zalau ondatu ondoren, gorputzik gabe, jainkoa ikusiko dut. Nik neu ikusiko dut eta ez beste. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, aitak niri ematen dizkidan guztiak, nigana etorriko dira.
eta negana etortzen denik ez dut kanpora botako. Ez bainaiz zerutik jaitsi nire nahia egitera, bidali nauenaren nahia baizik, eta hauxe da bidali nauenaren nahia. Berak eman dizkidan guztietatik ez dezadala bat ere galdu, baizik eta piztu ditzadala azken egunean. Hauxe da nire aitaren nahia, semea ikusi eta harengan sinisten duenak izan dezala betiko bizia, eta nik biztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Jesusen borondatea izan balitz gu ikaratuta bizitzea edo gure salvazioaren bildurra sentitzea, ez zituen inolaz ere esan zituen gauzak esan izango. Gaurko evangelioa entzun dugu, hauxe da bidali nauenaren nahia, hau da aitaren nahia. Berak eman dizkidan guztietatik ez dezadala bat ere galdu. Jesusek ere kontatu zigun hartzai onaren parabola. Jesusek ere hainbeste eta hainbeste aldiz jaunaren errukia ulertzea eman nahi izan zigun. Horregatik garbi uler dezakegu bere borondatea ez zela inongo momentutan guk bildurra edo ikara senti genezala. Baizik eta nik esango nuke justo kontrakoa bilatu zuela Jesusek. Guri lasaitasuna, bakea transmititzea. Modu askotara egin zuen Jesusek. Parabolen bidez, erakutsien bidez, jangoikoa nola agertzen zuen moduaren bidez, eta baita bere egite bidez. Ikusten dugu Jesus beti barkatzeko prest. Ikusten dugu Jesus guri erakusten maitasunarekin erabat lotuta dagoela barkamena. Ikusten dugu Jesus beti esateko dugu azken unerarte barkazioa eskeniz burutzean zegoela, bai bera hiltzen ari zirenei, baita erarekin zeuden lapurrei ere betiereko eta bihotzetikako barkazioa eskeniz ziren. Horregatik, heriotza naiz eta beti errealitate gogorra eta tristea izan guretzako, Jesusek nahi du ez dadila izan behintzat jangoikoarekiko ikaraz bizitutako errealitate bat, baizik eta jangoikoarekiko konfiantzaz bizitutakoa. Hoixe da Jesusek erakutsi nahi diguna. Gogoraraziz, gu esateko modu mugatua gerala. Ez gerala mundu hontan betiko egoteko jaio, baizik eta lehen edo beranduago pauso hori emango dugula. Baina horrekin batera ere Jesusek erakusten dugu alde batetik gure arima, gure parte espirituala bai dela iezkorra, heriotzaren ondoren ere diauela, eta bestetik ere gogorazten dugu gure piztuera. Bera piztu dela ospatzen ari dela azkoaldian, eta nahi du bere piztuera horrek guregan itxaropena, indarra, bizipoza, sorrarazi ditzala. Gaurkoan, testuinguru honetan, Paskoaldiko garai honetan, Ramon despeditzea tokatu zaigu, bere bizitzaren ondoren, berak egindako lanak, hainbeste jende egindako harrera, betendan, hainbeste ariskide, hoietenak gogoan izanik, eta berari eskertuz, eta baita ere jangoikoari eskertuz. Eskatzen diogu gure jangoiko onari, gure egileari, gure
artzai maitagarriari, Ramon gure senidea goiko zeru hartan har dezala, berak handik gure alde egin dezala. Eskadezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoan oparia katoikoari eskaintzerakoan. Hain favorezteko eta gintzena oso batzuk. Begionez, begira jauna gure eskaintza hori, Ramon, zure zerbitzaria, zure erreinu esaldari, bere maitasun misterioan bat egiten gaituen zure semearekin, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
beraz guztien aldeita, gu guztiok betirako ez daitezen. Gehiago oraindik ere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru talderekin batera, goresten zaitugu pozez beri kantatzen dugula. Afalondoa berdin gariztaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok albere horregatik kalizatata, itun berri eta betiko garen nola, zuen zatet askoretzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztu hau nire horregaren. Gogoan izan formatu guztian zabaldutik dagoen zure eramazun maitasun osora, Francisco gure eta sartuarekin Francisco gure hartzaerekin, eta elikizon dukin batean. Gogoan izan formatu izteko itxaropenean, joan diren gure zaudean. Ramon eta gure irako guztian, aditzazun zeude urpekinen argitzen. Errukizak ez gogoan, gure eretiko bizitza itxerezamon, Jamuikoaren amamariatu batzuarekin, haren zelan Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizarte gutxi eta hautzia dizkide izan diren Santuekin. Harekin batean, horrez zaitzagun, Jesukristo zure Señoren bitartez. Espíritu Santo,
Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaindu dela. Zure zure ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinistenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman jozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi dutan, Amen. jaunak bakean ekin zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskolik eman gabe, eman jozu bakea. Jangoikoaren bidotza, Zuk prezentezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidotza, prezentezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidotza, prezentezu munduko pekatua, erruki jauna. Hona hemen jangoikoaren bidotza munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren nahian dituak. Jauna, eta izan
eta familia izenean, eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi. Ramoni azken agurra egitera, familiari unesamin hauetan laguntzera eta jargoikoari haren animaren alde erreguntzera. Ohitura dugun bezala, datorren igandean ere, meza nagusian, amaiketako bezetan, gogoa izango dugu berriz Ramon gure semerea. Eta orain, bukatu aurretik, azken erresponsoa egin dezagun egizen. beraren alde ospatu baietun bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, berika zaitzatera jainiko guztiagonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren akean.